ekainaren 5ean hauteskundeak egingo dira Digin eta 9 pertsona aukeratuko dira enpresa batzorderako. SK sindikatutik batzorde horretan egon nahi dugu eta horretarako behar zaitugu. Telekomunikazioen sektorean, Telefonika, Konfika, Telecnor bezalako enpresetan dugun paperak aukera honena garela erakusten duelako. Hemen hitzarmenak sinatu ditugu soldata duinekin, astelehenetik ostiralera, 8etatik 16etara ordutegiekin, eta bajak 100ean ordaintzea. Hau da unea, eta horregatik lehenengo egunetik argi utzi behar da lehenengoa plantilla eta bere eskubideak direla. Horregatik eskatzen dizugu batzarrean parte hartzeko eta SK batzorde horretan sartzearen alde egiteko. Digikoa bazara, inteligenteena SK-koa izatea da.